kontzertua eta nolakoa izanen da, udalberria? Bai, gaur egin duguna izan da itxi, pasaden astean hasi genuen erronda, eta aurrekoan ezkerrarekin eta arantzadaitekin gertatu zen bezala, honetan ere oso emaitza positibotzat hartu behar dugu. Haiek bermatzen dute, lehen ere iragarri zuten bezala laguntza, investidurarako laguntza, eta ikuspuntu horretatik nik uste gaur iragarri dezakegu investidura akordio hori bermatua dagoela. Gainera, hitz egin dugu luze eta oso modu argian alkatetzak izan behar duen figuraren, alkatetzaren figurak izan behar dituen ezaugarri buruz eta adostu dugu izan behar dela gardentasunetik eta elkarbizitzarako konpromesu batetik modu inklusiboan eta anitzean guk ere kanpainan esan dugun bezalaxe. Eta guk abiska bat egin diegu beraiei gonbitea parte hartzeko sortuko den gobernu horretan, hori zelako baita ere kanpainatik guk iragarri dugun eta defendatu dugun eredua. Hortik aurrera egingo ditugun bilera teknikoetan, bi taldeen artean saiatuko gara hori lortzen. Eta azkenik iragarri nahi dugu baita ere jarraituko dugula erronda eta elkarrizketa hauekin eta bihar udaletxeko langileen ordezkari sindikalekin ere bihar egingo dugula beste bilera bat baita ere informatuak intentzeko elkarrizketak nola garatu dira. No sé si ha visto alguna diferencia con respecto